Gizon honen izena Johann Bitter da, alkimista eta medikoa zen. Eta 17. mendekoen Galaterran bizi zen. Garai hartako usteen arabera, naturak 4 osagai zituen. Airea, ura, lurra eta sua. Haien bidez, dena azal zitekeen. Beste 11 gauza bezala, 4 osagaien teoria antzinako Greziatik zetorren, eta mende askoren ondoren aldaketa gutxi izan zituen. Bitterrek egin zion aldaketa horietako bat. Haren ustez, funtsezko osagaiak 2 baino ez ziren, lurra eta ura. Izaki bizidun zein mineral guztiak 2 osagai horiekin osatuta gaude, kombinazio desberdinen bidez. Sua eta airea ordea, eraldaketarako tresna hutsak ziren, materiaren aldaketen erantzuleak. Ez dugu alkimistak izan behar ohartzeko zerbaitek su hartzen duenean haren forma aldatu egiten dela. Baina erantzunik gabeko galderasko zegoen oraindik. Esate baterako, zergatik hartzen zuten su gauza batzuek eta beste batzuek ez. Eta hori gutxi balitz, zerbaitek su hartzen zuenean, errautsekia beti gutxiago pixatzen zuten. Zergatik? 2 galderei erantzuteko azalpen bat otu zitzaion Bitterri. Haren arabera, su hartzen duten obiektuak substantzia misteriotsu batez blaituta daude. Flogisto izena jarri zion substantziari. Sua edo garra esan nahi duen grekerako flogistos hitzean du jatorria. Zerbait erretzen dugunean, su hartzen duen hori flogistoa da. Eta obiektu horri flogistoa bukatu zaiolako uzten dio erretzeari. Herri ondoren zerbaitek gutxiago pixatzen zuela azaltzeko ere balio zuen teoria horrek. Falta zen pixua, suak kontsumitutako flogistoarena zen. Flogistoaren teoria nahiko arrakastatsua izan zen 18. mendera arte. Orduan, Europako zenbait pentsalari ordura arte ziurtzat jotzen ziren ezagutza guztiak berrikusten hasi ziren. Iraultza zientifikoa ateioka zegoen. Gizon hau, iraultza horren protagonistetako bat izan zen, Antoine Lavoisier kimikaria. Lavoisier ez zegoen konforme flogistoaren teoriarekin eta esperimentuak egiteari ekin zion, berehala aurkitu zuen lehen kontraesana. Berunak kiskaltzean, errautsek gehiago pixatzen zutela ikusi zuen. Lavoisierrek errekuntzaren oinarriak formulatu zituen. Oksidazio azkar bat zela esan eta bete-betean asmatu zuen. Horri esker, flogistoaren teoria txikitu zuen, baina Bitterrek bere alde esan dezake, mende oso batean, bere ideiak mundu osoko kandelen garrak piztu zituela.